Aste santua aldatu eginda. Kanpaien soinuaren tokia kopa hotsek hartu dute. Eliza asko etxe, jatetxe edo gimnasio dira gaur egun. Eliza asko leku bitxi bihurtu dira. Ezagutu nahi dituzu? Enkarterrien bihotzean Gordexolan komentu maitea izeneko komentu zaharra eraberritu eta jatetxe bihurtu dute. Garai batean kultuleku izan zena gastronomiaren gune paregabe bihurtu da. Eta bertako txoko guztiak historiaren parte dira. Nik uste dut honelako leku bat dela museo bat bezala, leku berezia dela. Gu azkenean amoldatzen gara lekura, errespeta inbidogu klaustro hau da jantokia eta lekua ingurua bebai da berezia. Bakea, lasaitasuna, hemen bazkaltzea esperientzia gastronomikoa zoragarria. Hauna sartzen gara elizara, da toki berezia, erabiltzen dugu normalean diskoteka bezala ezkontzatarako. Hau da dantzalekua eta hementxe egoten da disjokea eta esaten dozku dauela oso akustika ona. Lehen tenplua eta orain etxea. Sopuertako elizak sabai altuak, beirate dizdiratsuak eta arku handiak izate jarraitzen du. Baina barnealdean etxe bizitza bihurtu dute. Sofak, sukaldea, etxe modernoa, baina bere esentzia historikoa galdu gabe. Hilabete gutxi barru, Sestaon, Begoñako Andre Mariaren elizak isila izateari utziko dio. Kanpaio txik ez, baina bestelako zaratak izango dira protagonista. Gimnasio bilakatuko baita. Estamos muy ilusionados con el proyecto, es un espacio de siempre de encuentro, ¿no?, para la comunidad y va a seguir siendo un espacio de encuentro para la salud y la actividad física. Estamos emplazados en un sitio súper singular donde recibe el legado industrial, ¿no?, de un pasado y va a ser un espacio que va a tener una identidad propia. Horrelako gimnasio batean sartuko zinateke? Gehiago ere badaude. Bilborrok, Aintzinako tenplua eta Mesedeetako eliza musika gunea da. Eta Azpeitiko eliza zarra edo Urretxukoa kultura gune dira. Elizak gimnasio, etxe edo jatetxe bihurtuta historia galtzen dutela uste duzu edo bizitza berri bat irabazten dutela?